Txina Zaharreko gizartea. Antolaketa politikoa. Lehendabiziko mailan, maila gorenean, enperadorea aurkitzen dugu. Persona eta gauza guztien jabea. Beherago, nobleak aurkitzen dira. Enperadorearen familiakoak dira gehienak. Hirugarren mailan, funtzionario daude. Estatuaren antolaketaz eta impostoen edo zergen bilketaz arduratzen direnak. Beherago, soldaduak. Imperioa edo estatua defendatzeko eta borrokatzeko. Gero aurkitzen ditugu merkatariak. Txinan oso zabalduta zegoen merkataritza. Hemen ikusten dugu medizina saltzailea. Beherago, nekazariak. Txina batez ere nekazaritzan oinarrituta zegoen eta haiek elikagaiak prestatzen zituzten. Nekazarien ondoan artisauak, tresneria egiten zituzten. Eta beko mailetan esklabuak. Batez ere gerretako gatibuak ziren. Txina zaharreko ekonomia. Txina zaharra nekazaritzan oinarrituta zegoen. Arroza, garia eta garagarra landatzen zuten. Merkataritza zabalduta zegoen eta zeta zen produktu bat saltzen zutena. Oso preziatua zen garai horretan. Txina zaharrean, Eiro erlijio elkarrekin bizi ziren. Lehendabizikoa konfuzionismoa. Konfuziok emandako irakaspenetan oinarrituta. Gero taoismoa. Tao, gizonak zabaldutako pentsamendu moldea da. Azkenean, budismoa. Budak zabaldutako erlijioa.